Errementari, zapatari, iturgin, arotza, zurgin, hoiek betiko lanbideak dira, baina gaur egun lanbide modernoagoak ere badaude. Adibidez, eduki sortzaileak, bai. Eta gaur horietako bat izango dugu hemen, bai. Adi Lagunak saio paregabea datorreta. Oso ezaguna da. Kaixo Lagunak, eguerdion eta Telmo Trenado, ongi etorri jauna. Zer moduz? Ondo, guztua. Esan dizuet, ezagutuko zenutela. Zenbat jarraitzailea eskaia sare sozialetan? Jo, guain ja ez diot horren beste reparatzen lehen bai bere garaian. Buah, berota marmila jarraitzaile, 1.000 ilusioa eta ziten. Ja iristan momentu bat. Ja, eundaka juntzaizkik eta ja kontua galduek. Ez diot horren beste. Baina, antxo bertan uste Instagramen da, berota marmila, Twitterren 1.000. Nik ezagutu nin full partidua golasten. Youtuberen artekoa horre, Frantzian kontra, bai. Que esto es fútbol, esto nola esateguan. Hori da, Zumaian ikasitakoa, Zumaiako ikasitakoa, ondo. Pratikan jartzen. Ze, zukalden zen musikusi gaina guain zukaldaritzari mote, jokela sare sozialetan, Bai, hola, marka batzutan proposamenak iteizkiguenak, rezetak eta kozinatzeko, baien produktuak eta promozionatzeko, eta zerbait beti gustatu zaitena, gehiago jatia, kozinatzea baino, baina hartu dio pixkanak altruko etxean. Ondo, ikuste diat. Bueno, Lagunak, gaur elkarrekin ingo dugu arroza, usakumiakin, eta aldi berian, ezagutu, Telmo nundik noa ibiltzean, bere eduki jakiten. Adi Lagunak saio bikaina datorreta. Bueno, Lagunak eta Telmo, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, arroza biteko garaian usakumiakin. Ingo deuna da lehen da bizi, usakumiai, bularrakatea, iztarrakatea, egalakatea, eta ingo deuna da karkasakin, iztarrekin eta egalekin, lapiko, ontzi batian ondo gorritu, baita ere berta botako dugu tipula gorrilla, gorroitzen jarraituko dugu, baratzui pixkate bai, ondo gorritu, horrea ura botako dugu, eta horrekin salda ingo dugu. Perfecto. Gio salda hortako, niztarrak eta egalak bai hartuko ditugu eta arrozea botako ditugu. Baina karkasakin da, hor ingo deuna da salda ehar bat. Ona. Gio ingo deuna da, lapikuan, sartai baten hola sote batian, ingo deuna da, baratzuri ale pare bat, asaneioa ondo zurituta txikituta, barren gorrike bai, irugi jarrare bai, dena ondo gorritu, eta dena ondo gorrituta da honian, ingo deuna da, arroza besta bota, brandi pixka bota, gero, ardo zurila, lau buelta eman, eta hoi goxatuta honian, salda botako jau, eta goxatzen utziko deu, gero, bukaeran ingo deuna da, salbia pixka bota, eta bularrak markatu, eta gainean jarri markatuta. Ados, ez da? Zer baino, rollo meloso, risotto, sekua o nola? Ez, ingo jaunak melosua, bai, ez dekaro sale horre izango melositua, eta hoi gutxi balitz, lagungarbi gauza ingo zizkio. Ingo jau, maionesa bat, salbiakin, eta baita ere, baratzuriakin, eta gero, ingo jauna hor, piperminekin ingo izkia oliotan goxatu, olioa utziko jau ondo piperminduta, eta gero, olio horrekin, olio perejil bat prestatuko deu, lagungarri jarteko maionesa pixkat, eta olio perejil potxente bat. Ados? Nahi pikante gustatzen zait, así que... Earki amango baituk. Bueno, ingo jatena nik usakumia garbitzen jun, tatxukuntzen, eta ik adibidez, behituzak. Hemendikan berko eskia lau ale. Venga, perfecto. Zuritu, txikitzen jun, eta erabiliko ditugu bi arrozantzako eta bi saldantzako, vale? Bueno, Telmo, Zuma jarra, guain kanpoan biziaiz, ez da? Ja, nijoa 6 urte Madriden. 6 urte Madriden. Zazpin berri ditut martxuan. Vale. Zazpin martxuan. Eta, junitzan hortara buru belarri o nola izan duan? Ez. Asuntua izan zen, ni junitzala pare bat, nola, aste burutan lagun baten etxea. Bai. Eta juten itzan aste buru bat, ageatzen itzan aste bete. Vale. Beti lusatuak erosi, berdala. Eta egun baten aste azken baten esan nien gurasuai, aita, Maria nijoa, eta larun batian Eta ez dakit noiz voltatuko nahi zen, Hala, izan zen. Eta 7 urte ia. Bai. Orduan guztu dabil, ez da, ondo ziak asontua. Guain gaina,
neska gaina baiekaseko da, eta bertan Vale. etxea erosi dugu, así que naiz kejatuko. Osea, ingura bota egean. Bai, Ingura ya está. bota eta amarrata dana, Ez dakit betirako, baina ipintza... Ondo, goxatzen nahi aizela. Bueno, eta historia guztia, nola zituan? Ia aurrenan YouTube ez bezala zitzan, ez da? Aurrenengo urratzak ematen. Hori da. Gaur egon YouTube ez derabiltzen. 2016an hasi nintzen, magia bideoak egiten. Vale. Hor ja pixkatasun hartu nun audientzia pixka bat. Vale. Eta zian gaina magia bideoak. Nik enuriten, gaur egun iteten kontenidua, ez da gazer ikusirik. Eta pixkanak hasitzen da, jende gehiago jarraitzen, batez ere Latinoamerikatik eta hola Mexikotik, eta gero Espainiatik. Espainia mailan jende pilua. Eta sinitzen tutorialak egiten. Tutoriala, baina magiana. Bai. Osea, karo, nik liburuak eta DVD-ak neskan etxian, eta hortik ikasten nun. Jendeak sukaldatzeko rezetak eta ikuste ditun bezala, magia liburuak ere baude. Eta jendeak galitzen, hau nun ikaste dezu, tal, ez dakize erakutsi bideon batean, eta zinitzen erakusten. Hola oso basikoak, tamarizen trukoak eta ez ditun rebelatzen. Bestela zerra bitentzian magoak. Claro. Eta nun ikasituan magia hori guztik edo, nundik hartu dituen oinarri horiek? Autodidakta izan naiz edo? Autodidakta, bai. Osa, gaur egun internetekin, liburuakin dala, praktika, eta hola ikastezu azkenean. Ona. Bai. Eta horra zitzan, tutorialak egiten, da ikusi guen ja arrakasta dukala, ikusi guen ja, kanpoko jende esan deken bezala, Latinoamerikatikan, baitare hemen estatu mailan, eta nola jarraitu guan, zein nuan urrengo urratza zein izan nuan, ja, sare sozialetan hastia, hori berandu etorri guan. Ez, hori berandu hasi izan, osea, gero, ni beti ukie, como parte serioa, igual ez da egiten, hemen telebistan ikusta egiten bezala, pixkatola, como formala eta, baina gero beste akat nire partia, da nola bezala, bakatxondeguan. Bai, xalebrek egin jokin, eta? Bai, gustatzen dela, beti izan naiz bastante kabroia zentzu hortan, bai lagunakin. Sumaiarra. Eskolan, bai. Eta orduan, hasi nintzen gero Twitterren eta humorezko tuita jartzen. Vale. Eta gero Snapchat aplikazioa erik izuenian, jendeak bere bizitzaz izan kontatzen eta konpartitzen dela. Eta gaur, hola, pixkana gaula izan zen. Ona. Hau nola moztuko, Bale, behituzak, biberko izkilat, pikauta, jarriko izkiola sote hontan, haber nondakaten, hemen, bai, hemen txekat, bale, bi arroza iteko hemen pika-pika inda, eta beste bi, hola, lausatitan, saldai botatzeko honea. Vale. Orduan bi txiki nitzak, eta besteak, lausatitan, hemen gorritzen hasiko gaituk, eta esan duen bezala, ni hemen iaia, garritu izkiat bi usakumiak, ingo ziunek, izterrak, hemen, egalak, eta karkasak, ondo erreta hemen. Bale, emango ziote hurra, botako dugu aurrena aragila. Aragila markatu ingo dugu. Aragila markatutak honean, gero botako dugu batzuia eta tipula bertara, Hori da, usakumien zela, pitxon. Bai, oidek, pitxoia, dek, usua, baino txikila, umia, usakumia, oidek. Ez que justo aurrekoanko harriako pare bat, eizan ibiltzea. Bai. Eta usuak egarri zituzten. Vale. Eta horren genitun soziadian, baina gixauta. Hombre, usakume hauek beti xamurragoak izateitu. Zeatikan hauek izateituk, esatean bezala, granjakuak, bale? Zuire launak, zumaiarrak, seguru, hartuko zela basauzoa, esatekena paloma torkaz. Hori da, hori basauzoa o pagauzoa ditzen dugu hori. Eta hori dia, etortzen dian usoiek iparraldetikan eta juten diala Portugaleaino edo bai bera gore bai. Eta horiek gixatu inbiar dia normalian, zeratikan horiek... Zapore fuerte zegatek eta egan asko itelle eta gogorragoa zeudek. Hau xamurragoa, Gio poteo bajun ginen bazgaia eta geho, eta gindu azentan hau pitxau eta segulako tripakin, gizton beteka. Usua bezala, hola, burra egan poteata. Petxo bateata. Ona. Aurrea botakoet? Bai, hori behitak, aragila zekatek, bueno, ez utxilak hemen, zatik angoen botatzen bai, hau, aragila markatzeako, pasa ingo zaigu, izkaterri ingo zaizkigu. Vale, eta hori txikila, azkarri biltzeiz, Deituzak, beste lamate emango jat. Venga. Ingoitukenak bi azene jauek zuritu. Perfecto. Eta hori ingoekenadek, batzu ja... Baina zuriteko... Zuri gallo emango igual. Baina, bestela... Zuri gallo akin hobeto, no? Hombre. Beizak, bat berezia zekat, hau emango ja gaina. Ona. Beizak, zorrozkillo bat, zuri gallo eta guzti. Eta hori itezek... Girau. Zuritzeko emendakak. Deituzak. Ostra, katxarrua, eta gona bai gonekin tira gatea zeitzuk. Vale. Bai, xelebria, hemen ekarri zinzigun unai hemen lankide bateak, eta noiz ben kateatze jau, bai. Karo.
Bueno, eta hemen esan dakoa, bota ikoit, karkasak, vale. Botako izit, izterrak. Gero izterrak eta egalak errekuperatu ingoitugu arrozea botatzeko, Vale, baina garrantzitsua dana azaletik ondo markatzia, zeratik salda bat iteko garaian ebai, beti errepuntxu horrek koloria eta zaporia eta xarma ematezio saldai. Halko benian bota eta txurillanin, baina beti ondo markatuta daunean salda zapore asko zobiat. Hori da, sopa itezunean labian sartzean bezala, no? Tostatzeko eta gero horrek... Hoi lehenu ezuan hain beste egiten, baina gaur egun bai, salda egiteko garaian, adiez, barazki, karkasak, labian aurrena errepuntxo hori eman, eta gero salda botatzeitu bia. Guk etxean nola egite, nire neskai pila gustatzeko sopa, gabero, guain gaina egite notakin dola batzutan, eta beti da gabor... Salda jar bat iteko, eta? Gaina, bizton trukuak, ez da egin nondik aterazun, dazkabolako kongela horian kubitera batzu, baina kubitera haundila dia, izozan kubitera, eta orduan kaldoz betetzeitu, kubitera haundila, orduan iteu, sopa kozido, zer gauza. Venga, gaur atako zoan, lau kubitera atea, eta venga. Depende zen bagean afaltzeko logetzea, eta beti sopa. Ideia ona, emakume abilagak, egila zan. Zatikan, zukaldean askotan, zein bainotek nola kudeatu, ez da? Praktikoa izan, da behin saldaitekela, hiltzak egun bat baino gehiontzako, eta izoztu, eta gero atea, eta venga, fideito batzu bota, eta aurrea. Ona. Bueno, eitu. Hankatxua gola, zeharra galditzen nahi dian. Vale. Eta gero... Garra usaila, Usaila ona, Gaina adibidez, usakumiak, ikesan deken bezala, basauzoak askoz eiza zaporea hundilagoa daka. Eta usakumiak txamurra guazekak. Eiza ikutu azekak, baino ez hain astuna ateatzen. Vale, bagitxaztik horrekin. Hau, restaurante askotan daola, jatetxetan jarte izue directamente, eta konturatzen, igual, solomilloa jaten aitzeala, itxura beste izterrorek solomilloa, mate baskota, gai gorri-gorrilla barruti da. Kristona. Ondo. Bueno, eta... Guain, sare sozialetako eduki jakite dituzu. Bai. Eta zertan murgiltzen zara gehiena? Ze gauza, esan deken bezala, alde bakoitzian era batea ibiltzea iz, ezta? Bai, hain ez asko ematio deportia, beti guztabi zante deportia, futbola eta hola, baina hain dela urte eta erdi, bi urtetik, bizikletan ibiltzen naiz. Bizikletan, bai, hemen beti bilidak izton jende pila eta kultura asko handak, de hecho, txikitan nire ibiltzen izan. Infantiletan eta lebinetan ibilin izan lau bat urte. Eta asko gustatzea neraita bere garaian bizikletan ibiltzen zalako. Eta orduan horrei ere, bain kabide eman dion ere edukitan. Ona. Eta gero batez ere nik, ez beti izatet, ez dakitela iten ezer, baino itxura emateula gauza asko azkitela iten bezala. Bagaitu bi. Askotan hori importantio da. Eta nik juten naiz pixkakola konpartitzen ereguneroko bizitan iten detena eta hola, eta jendeai kontatzen pixka bat. Depende egun hortan zeiten deten, noan joan da hola, pixkat improvisatzen. Eta ikero asko sartzeken dekenadek, xelebreke ja, humoria, baino gero errealitatea de bai. Mingaina ez aiz moztuzen, eta? Ez. Nik beti gauza uste bastante garbi euki ditutela, eta momentu baten ikusi balin injustizian bat, o zerbait politikoa, ez daitela ondo iruditzen, eta hola, beti bastante personalidad euki dezentzu hortan, eta enaiz moztu. Eta horrek ere haundile indik iri, ez da? Azkenian hori jendea asko gustatzeko, ez da? Nik uste jendeak igual baloratzeula gaur egun, jente autentikuo, eta ez eukitzia horre beste beldurra gauzak esateko garaian, porque azkenean oso perfil txurillak izatia, eta hola, batzutan ondo, baina jendea nahi du, gertuko jendea, bai. Ona. A ver. Hau nola, osoi, moztu. Hori lakoituk, oiek bezala. Vale? Gero botako izkiagoa beka arrozea, hemen lagauzia prepauta. Eta hori txikitzen jungo haiz. Eta esan ikusi zuen bezala hemen, hau markatuta daude, behitu ze kolore polita dakaen, eta guain da unia, berta ura gota, eta goxatzen usteko, gero salda hori arrozaiteko erabiliko dauta. Bueno, ona, eta hor esan deken bezala hasieran Latinoamerikarrak, gero hemen estatu mailan, guain, ze jarraitzai dituk gehiena jarraitzainak? Gaztetxua guaituk, heldua guaituk, danetidakak... Batzutan, nerama irakaslia da. Eta batzutan, neraman ikaslia eta erantzun diat. Estori batean, kaixo, zure aman ikaslia naiz, eta hola, eta baina normalian ez da eskatola oso jarraitzaile gaztiak.
gaztiak, nahet esan, umiak. Oain TikToken eta dauden influencer asko, bai hola jarraitzai asko txiki hauak, baina nire kasuan dira 18 eta 35 urte bitartian. Zango nuke, 25-etik aurrea. Gurekin dakoak alegia gutxo gara, hori da. Leno beti, esateguan, leno gaina hasieran aipatu jat, leno arotzak, gero zitxauen, etzekiat, iturginak, eta gaur egun ire amare irakasleekela, eta zeinek ire hogi bideata, ez? YouTuberra nauk, eta zezatei jendiak, zezatei zinan gurasok hasieran, aitona monak eta... Nik kasu hortan gurasoi bastante eskertu behar de, porque beti utzi diate bastante libertatea hortako dola, eta ez du, guain arte, guain ja bai, baina bere garaian ez zuen oso ondo ulertzen, zeiten un daola, baina, bueno, hor dijoa, eta aurrea dijoa, eta beti bastante ondo moldatu nahi zentzu hortan, eta... Diruik ez diok eskatzen hor. Hoi da, eta ni beti lanian ibili naiz, ikasten, ere praktikak... Eta hoi izan de beti ire lehen nabiziko gidibidea bezala, o eukituk ire lanak eta hau suplemento bat bezala? Claro, nik beti, eta hori da beti jendei gomendatu iotena da, zubitartian formatu zaite gustatzen zaitzun zerbaiten, eta hau izatea hobi moduko bat, eta batian momentu baten ateatzen balin bazaizu aukera, nahi bezala, etekin ateatzeko ikusten dezula hor beste proiektu badola, aurrea beti ukiko zu denboa beste zerbaitea dedikatzeko, beste zerbait ikasteko, ez? Baina gaztetxo izan bezala beti euki berdala, futbolista bat o kirolari bat bezala, beti euki berdezu beste baraja karta... Beste plan bat, nire ustez bai. Eta hori, eta beste izatea hobi moduko bat. Ona. Bueno, launak, hementxe, itzein da itzein, usakumian salda martxan jarri deu, gio barrengorrik eta irugilarrak txikituko ditugu hemen arrozai hasiera mateko, eta bitartean ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Zehazki jungo gea gertu jateko prest deitzen da, eta iten duena da etxeara mateko janaria, baino kalitatezkoa, Guazen ikustea. Haupa Joseba aspaldiko, eguerdion, ni Julen Irorginaz, gaur galdakora etorri zara barriz be, gertu jateko prestera, eta gaur beste errezeta barri bat egingo dizuet. Gertu jateko prest, badakizue zer den, kalitatezko plater prestatuak egiten ditugu, alde batetik, eta honez gain, bertako edo gertuko produktuak ere saltzen ditugu, kalitatezkoak noski. Hemen egiten ditugun platerak azkenean betiko platerak dira, igual batzuetan bai sartzean dutzugu zeo zer berezia edo puntu desberdin bat, baina beti emeko platerretan, betiko platerretan oinarrituta. Alde batetik eguneroko platerak egiten doguz, saiatzen gara plater batzuk finko izten, gehien saltzen direnak, eta beste batzuk aldatzen doguz. Beste aldetik, zeo zer bereziagoa eskaintzen dugu, produktu landuago bat eta pasteurizatuta. Adibidez, txal masail gizatuak, txerri masail gizatuak, txipiroia, makaioa pilpilean, eta bar. Bezeroi gehien gustatzen zaizkien platerak, oilasko aragibolak, entxalada errusiarra, eta nola ez, gaztaitarta. Bueno, eta orain, sukaldera joango gara, errezeta gozo bat prestatzera. Bueno, hemen gauz, sukaldean, eta gaurko errezeta saieski pai esango da. Txarri saieskirekin hasiko gara, temperatura basuan egingo dugu. Gatz eta pipermina ipiniko dutzugu, saieskia poltsa batean utzean sartuko dugu, eta hortik labara joango da 3 ordu terdi gutxi gora bera. Horrela lortuko duguna okela samurragoa izatea. Hemen egiten ditugun platerak, azkenean direz betiko errezetak, baina beste puntutxo bategaz. Orduan paia tradizional bat egiten dugu, salda on batekin, eta gero saieski berezi horrekin amaitzen dugu. Beste alde batetik, arroza erregoziko dugu sofritoarekin, saldarekin busti. Salda etxean egindakoa da, haragi mota ezberdinekin, txal haragia, oilasko haragia eta batez ere txerri haragiarekin, eta 6 ordu izten dugu irikiten. Egia esan, nik paellak egiten nire lagun Brunerekin ikasi nuen, Bodeguita del 12,
eta handik oinarri bat hartuta hau bururatu zitzaidan. Arroza egosten 15-20 minutu egongo da, eta 5 minutu amaitu aurretik, brokoli apur bat ipiniko diogu kolore apur bat emateko. Eta saieskia gainean ipintzen diogunean, txarri haragirekin egindako saltzerekin margostuko dugu saieskia. Gaur egun paella bi eskaintzen dugu, eta gustokoena hau da saieski paella. Bueno, Joseba, eskerrik asko barriz be gure etxera etorteagatik, gertura, galdakaora, hurrengora arte. Agur. Hau, Paiulen, gora zuen janariak, eta ze itxura paella horrek, gainetik amote ben saltza hori, eta hor, bularra, saiezko hor xamurak ondo markatuta, eta arrozak ebai, ze itxura. Ai, ama, guaina, txikia eta hain honen ingo jau, saiatuko gea, saiatuko gea. Eta, gio jaten, seguru, hor, irabazingo jau, ezta? Espero. Horre irabazingo jau. Bueno, launak, horrela jarraitu, eta gurian jarraitu gara, behitu salda ja, ze itxura dakan, illa inda daola, eta hasiko gea ja arrozan fondua markatzen. Hemen da gau, nazenello eta batzu ja pikauta, pikatu berdizki hau barrengorrik, vale? Txiki indare bai. Txiki indare bai, eta irugilarrare bai. Nik irugilarrengo eta barrengorrik, vale? Hemen zein da truko hola eta mosteko? Bueno, nik adibidez barrengorri egiteko normalinte jatenek. Erditik anola moste ziot, eta ja hola zeskatenian, ja Gero fino nahi baekin, honi beste golpe bat emate jokola, eta txikillo ite jo, vale? Perfecto. Venga, ire kontu. Bueno, eta hemen, eamateko janaria ikusi deula telebistan, ike proiektu beharra dakak, ez da? Martxan. Arrakasta jarrakin gainea. Hortxe guaz, bai, guztua. Hamburguesi bat hau, Madriden, da, guan ja, Espainia maiane bai, Bartzelonan, Valentzia, Albacete, Sevilla, bai. Ona, kontua galduek eta dana, nondik noa. Katxiz dama, zeo. Beste la bronka botako, igual ekipokoak akordatzete. Telmo, kontatu jak, nola ziguan proiektua? Nola izan nuen aurrenengo hamburguesei hori irik iguana? Baitu, izan zan oso forma naturalian. Beste marka askoak bezala, bializiaten hamburguesak kasu honetan etxea probatzeko, porque ni sartu nintzanean hasiera, sartu aurretik, bakarrik zeuden merkau baten, lokal bakarra zekaen, eta guk ite biteu smash burgerra, justo hainbat modan jarri da hamburguesa. Aplastatu goie, justo modan jarri aurretik, hype hau esautu nun, eta nik esan nien, hau oso nado, eta inorek ez dizu esautzen, eta marka pixka kutria da, eta nahi bai zuen nik lagunduko izue, porque bakat nola baituko ilusioa, holako proiektu bat azteko, ez? Eta aukera eman ziten, baskide moduan sartzeko, eta hori, urtebeten lokal batetik pasau geha, 22 eukitzea Espainia mailan, bai. Eurrian, ez da? Guain objetiboa da, Euskal Herriera gartzia, bai. Vale. Eta, zez gaintzen dezue hamburguesei horietan? Ze topatuko dugu? Nola izan egizea aski esan dek? Hype. Hype izan hau. Hype atxekin? Hoi da, ingeles ez, hype, como hype da... Zer nahi dik esan hype, ingeles ez? Da espektazio bat bezala. Vale. Sortzizun espektazio bat, eta guk hamburguesa bialtzizunean etxea, bete ite deuna. Hoi da, bete espektazio hori, ez da? Eta etxea eramatekena esatekena, zei dezu normalen, dana etxea eramateko ditu, take away horietako deitzen dienak? Lokala ere badakau, baina batez ere gu saltze genuen hasieran etxea bialtze dugu. Aplikazio bidez, hor Madriden, gure kasuan Uberrekin gaude. Eta bertatik eskatze duzu, eta hor dakau 8-10 bat hamburguesa, eta gero entrante batzuk. Eta egia esan, oso ona, horretik sartu nintzen, egia esan. Eta horretik, koete bezala gora katana, ez da? Eta ze topatuko dugu, ze hamburguesa topatuko ditugu bertan? Gu dakau, espezialidade bat dala salsa propioak iteiteula. Gu gure salsa guk iteiteu. Ez dio botatzen ketchup bat, mayonesa, eta jazta hola basikoak. Iteiteu, ez zailo gune, azentua, sumaikoa, Bai, bueno, batzuk esan diate. Behin iritsintzen sumaia amak esan ziten, Telmo, azentua galdurezu. Ja, bueno. Netzako este galdu, Vale. Igual dai, pare bat azteni joalako hemen. Bai, no? Guain gabonak hemen pasaitu eta gehatik berriro, no? Gustuan egon da. Eta hori, eta guk iteiteu gure saltzak, eta baina ez ditegoela gauza oso raruak egiten, guain modan jarri dira,
Osea, oser gauza botatzea hamburguesa gainean, Lotus, da pistatxua, da guk Jendia ez. pasaiteko, Jendia pasaitea, hori da. Badakau hamburguesa bat, hola, takiza botatzizkiona gainetik, baina da, beikona bota berenean, pixka kurgentio takiza botatziteu. Zein, pikantiena? Pikantiena. Pikantiena, bai, asko gustatzea izkigu, eta oso ondo gehatzen zaio, baina ez da gagola gero gauza oso raroi. Gauza basikoa dira, salsa bat kintxikin, besta gero nazten diteu, hamburguesa baten adibidez, kakabuete krema bat, pinut hori. Pinut bater hori, mermelada batekin. Vale. Eta jende gustatzen izkiolako kombinazioa, baina ez tia. Gero ogila briotxa pentsatzea izango dira, xamurra, no? Ogi briox bat, ola mantekilla zapore bastantekin, eta baragila bastante ona erabiltze du kasu honetan guk la finkakin ite du lana. Eta, bueno, nik uste jendeak bazekala lehen prejuzio hori de etxea eramateko eta etxea bialtzeko ezin diala kalitatzeko gauzakin, bueno, lehenik reportajean ikusi duen bezala. Asko eman zeu zorion ezonei huelta, leheno, hamburguesan beti janari askarrak ituan, janari ze hamburgues, ze amerikano etorrituan honera eta ez zituela kalitatezkoa, baina zorionez guain hamburguesa eharra zeudek eta hola jarraitzia. Eta elburua, hori, guain honenaz. Elburua ze, urtebeten 22 ibaituk, zen dek elburu. Bernoaino iritsi berra izango. Ni pentsatzen hasieran lokal bakarra eukigu goenula, benetan esateizu. Ni pentsatzen nu, izango zala hola espixka tola tal. Bota honean nahi bai. Eta momentu batian, ikusi geha hori, sekulako jaleuan sartuta, eta elburua aurten da, bueno, elburu pertsonala hemen Euskal Herrian irekitzea, Donostin, alba da, eta bestela Bilbon. Eta hemengoak izango dituke bai Bilboko eta Donostikoa etxera matekoak ergan, o bertan jateko aukera ongoa? Gaur egon ja irekitzen nahi geana, normalian ja lokal fizikoak izatea. Badola, etxera mate eta bertan jatea. Bai, etxera man edo etxera mate izeu, directamente. Bai, altzea bila pasa, zuk aukeratzezu hori. Ona. I, katxi lama, reharra lanak, akena, horre ekipo lan eharra montatu berko dituzu. Gana, hogeita bidoiek zer dituk, idia pertsonalak o xere, Frank? Ez que, gero dazkagu bai, dark kitchen hauetakoa, nahi personalmente, ez zaizkit, eta kontzeptu bat asko gustatzea egitena, porque azkenean, barrio askotan gentrifikatzea olako lokal pila bat, eta ez da hola negozio oso positiboa, gure helburua da, momentu baten, danak lokal propioak izatea guriak, eta zerbitzu askoz kalitatezkoagoa ematia eta personalizagoa. Azkenean hau edea kozina fantasma esateana, dark kitchen hauetakoa. Baina hain askar zabaltzeko ere olako gauzak berri zaten dira, ez da? Lortu genuen, kontzeptu honekin lortu genuna, lokal bat eukitzetik, Madril guztian bapatian, zukaldia genezkan, eta karo, jendeak ejatzen, nere txea etzait iristen, tal. Karo, hain pixkanaka. Txoinai pixkat, taka, venga. Eta beste barrio batzuta iriste geha sistema honen bitartez, eta guk egia esan bastante kontroliteiteu kalidadiana, eta bastante gainean ote geha, ikusteko da non dateate dala. Garrantzitsu bare bai, ez da? Bai. Ona. Ze baldak beste proiektu potente batola eskuartian. Taberna bate bai eukino, barri entxuega mainoetzan oso ondatea, orduan, hobez komentao. Lagun bateko inireki genu, baina bintzatez geha zerrao. Eta, itxin berri zanuan, oze? Bai, azkenian... Gauza bat ondo bateatzeko asko inbertitu gaizki bizitza honetan, ez alde gala? Hala. Bintzat zoze ikasi dugu hortik, eta laguna segitza du esaten, ez geha zerrao, eta hori importantioa. Ez gutxi. Ez. Ondo. Gaizka eta baina inorrez eta inorren diruak ingelditu. Hori da. Hor negozio asko izatetuk eta batzutan galtzen baek, igaltzek eta irabazten baek, otanok irabazte jau. Gaizki. Bueno, hemen jugo manokena guain, harrapatzen, bai, alde batetikan egalak eta iztarrak. Eta horrea otako eski jau. Kontatzen jumiar nauk, 8 berdizkie. A ber, 3, 4, eta beste 4 topatu berdizkiak. Vale. Egal puntxak ez, egal puntxa hauek kendu inditut, hauek ez ditugu botako, habe hemen ustiko ditugu saltatzako. Zeman itxak, 2, 3, 4, 5, 6, 2 faltaz eskitek. Hemen dikongo ditu, gino ez hemen zio beste bat. Vale. O igual kamaran bate janditu. Azkenan faltaz, igual bate barroa, sartutako gortutan barroa, eta... A ber, topatzea jaten, topatuko hit. Pasentzia berri esatea batzutan da. Nik hori gutxi sekat.
Hemen. Baina egia da sukaldian pazientzia asko lantzea, Nik enekan bate pazientziek eta bain ja pixkanak haitxian hazien izan rezeta batzuk egiten daula, ja hartzen hori da, lasai, nire momentu... Azkar ta ondo, usuak egan, hola esate bai. Bueno, eta hemen, behitu ja, dakaula, usakumian hankak egalak, barazkik pixka goxatuta, hasiko naiz, aurrena brandilla botako zo, eta hola flambeatungo jo espektakulo pixatiko, ja, youtuber bat etorri dara espektakulo, ingo ja, oi. Vale? Nik erosin un internetitik soplete ba, baina enekin geho kargau inbertzala, Eta hor da gat. Eta urre jarri berdek txista, urre. Vale, hoi listo. Guain, botatzen zioz. Ardo zurilla. Vale, hau listo. Eta, guain, azkenengo golpia mateko. Hau ardo zurilla eta ondo etortzek. Bai, desglazatzeko, no? Oide, gazpin pehatzituken histori danak eta gola askatu iteituk. Ja, zapore danak bertan gelditzen dira. Eta hemen, guain, ingo junaek, arroza bota. Arroza ere lau vuelta mango eskillo, eta gero ja, salda botatzen jungo gea. Hemen, hau, ez du askor bihar, Hemen pipermina dazkau, goxatu ditugu, eta hori ja pikantezioak. Hori ja pixka tostutzen utziko jau, gero olio perexia prestatzeko. Eta hemen ingo jaunadek, guain, arroza hau, nakaratu, pixkat, vale? Eta gero ja jungo ditu salda botatzen. Horrek izton diskusio hau, bai, no? A ber, nagaratzea, balillo, bestiak, ni beti dola india eta goxu bat ehatzek. Ez bai balillo, etxakin, eta ni hori ere, bai, zenbat, zenbat olako histori zeteke guain, hainbeste espabilau ziok, sare sozialetan, katxiz la mar. Ikusi berko genian haiek nola iteien, dana ondo batzuk, Nere amak esateu, askotan internetean da ikustean rezetak taola, ez da gala seguridadei beti honak ateatzen zaizkien, ala ez. Seguro daola, batzutan itituzten rezetak ez daudela bate honak. Ez daudela goixuak. Askotan saiatzea izetxean iten, da itzaik ateatzen, ez da amargarrengo saiak eran. Katxiz la mar. Bueno, hemen txe, betu salda jase kolore dakan, Eurra. Eurra, oiz guantxe izan degila. Zumaiarran agia hor dakak, Eurra. Venga, botako jo salda botatzen jungo gea, betu jarrikotena da iragazteko historio bat, porque bestela hasiko nagoreanik tipulak eta botatzen, da horiek ez dizkia nahi. Orduan, ja, botako zigonea salda, bildurri gabe, eta gero jungo geana da, esan dakua, hueltaka, eta botatzen desente salda, zeatik aneste, una hile horra gaur, erdi busti jaingo dugu, gure arroza. Hola eman, golpe txiki bat, pixkat lurrian dauna peuta askatu berri ze, salda pixka gehiago, eta hemen gaudela ura botatzen, salda kasu hontan, jungo gea, Ibon Larrinagan gana. Eta ikusiko zu, pura bida ditzen dan gimnasioa, eta emango eskigue ariketa batzuk, gabonetako historia haue pixka lasaitzen juteko. Garrantzitsua, guazen bertara. Haupa Joseba, espaldiko, Ibon Larrinaga naiz eta gaurkoan erandiora etorri zarete pura bida entrenamendu zentrora. Asalduko dizkizuet korearen ariketa batzuk. Ea gustatzen zaizkizuen. Pura bida entrenamendu zentroan disiplina ezberdinak ematen ditugu, bai entrenamendu funtzionalak eta bai boxeoa. Adin guztiko jendea egoten da, bai umeak, gazteak eta adineko jendea begoten da, eta taldeak 10-14 pertsona bitartekoak dira, jendean ez eta espazio zabal izan gustora egoteko eta arreta osoa izateko hor. Entrenamendu funtzionalean ez dira lantzen talde muskular banan-banan, baizik eta gorputz osoa modu integral batean, eta egunerokotasun ekintzei erabilgarrintasun hori emateko. Esalduko duzu zer den korea, edo euskeraz nukleoa, gorputzaren enborra da, estremitateak eusten dituena. Hauek 3 modutan lantzen dira, antirrotazioa, antiflexioa eta antiestensioarekin. Lehenengo ariketarekin hasiko gara, antirrotazioa. Jarriko gara tente, posizio batean non tiratzen dian gomak, eta hemen luzatuko ditut besoak, eta airea botako dut. Arnastu, bota rotatu barik. Ariketa honekin, bai, erdiko parte abdominalak lantzen dira, baina bai, goma tiratzen dagoen alde hori. Hankak,
besoak, eta antirrotazio batean lantzen dugu estabilitatea. Bigarren ariketa antiestensioa landuko dugu. Plantzan jarriko gara, baina beso bakar batekin. Eta bestearekin kettlebella hartu eta luzatu eta ekarri. Bota airea, arnastu, bota, arnastu, eta formula berdinarekin. Alboterean barik, luzatu barik, mantendu garra fuerte. Enborra, zutoina, gorputza alineatuta eta ipurdia erori barik. Bota airea, bultzatu. Hirugarren ariketa honetan antiflexioa landuko dugu, txingekin, txingak hartuko ditugu, ibiliko gara, zuzen, alboetara joan barik, eta marra zuzen bat jarraitzen. Hone, Joseba, hau izan da guztia gaurkoz, baina jakin dezasun beste 1000 ariketa bat dela jende guztiarentzat moldatzeko. Hurrengo arte, agur! Hau, Paibon, jauna, eskerrik asko eta placer bat guztia berriro. Ze forma naho, nahi, bezain errez ingo banizkinik ariketa hori emekatxiz lamar, baina egia esan, aritu inbiar da, ondo bateatzeko, ez da? Guain praktikan jarri behar. Guain praktikan jarri behar. Baina garrantzitsua, geldikan ezeon lagunak, zeo zein, geho, korputza fundamentu egin ukitzeko. Bueno, gurian jarraitu behar dugu. Gero esateko, pixka gehiago jande? Noski, nola gero ariketa ingo jaten, ez da? Gero sofa junberbaek ezin de gehiago jan. Gastatuko zu. Hombre, adibidez, ez duna ariketa egiten, gaur, hau alko zun jan, baina maionesa gabe. Ni maionesakin, ariketa pila diteteta. Bueno, gurian jarraituko jau. Besarka da bat, Ibon. Inberdeuna da, hemen, olio perexila ingo dugu, esan deun bezala emendakaken olioakin. Ateako dituk emendikan, bizakau, duan nahikoa. Ingoeken nahi bakarrikan ostuak atea, bale? Bale, Ostuak ateako dituk, botako dituk bertara, eta hemen inberdeken nahi morten onbitu, gatza potolo emango jat, porque gatza potoloakin gaina hobeto ateatzek, porque frikzio gehiago iteik, botako zio, gata pixkat, eta osto danak ateatzitu genian, hemen ingoek papillatxo batola, bale? Bildurri gabe, hemen, papillain, eta papillain daga genian, olioa botatzen jungo ditu pixkanaka, bale? Venga, oso ondo. Haure, ikusi zuen zeitxura dagan, ingo diotena da, falda pixka gehiago bota, Ez dinei lehortzia hoi. A ber, torri aionea, sopatxo. Bestela, Valentzianoak etorriko zaizkizu. Bai, etorriko zaizkitek, da zehoz esango ziatek. Da esango jau, bueno, hau, youtuber bat entzako indiatela, eta berezia, ez, onda. Bueno, botako jau, pixka gehiago, vale, lehorrak ez gaitu gelditu bota. Bueno, eta, lehen esan diaten bezala nola gazte asko beti horri biltzitukela arrakastan bila sare sozialetan eta zein da gakua? Zein ustek dekela gakua? Justo horren aldrebez aitia, ez jutia horren bila, ez bilatzia jarraitzen. Ieu izatia eta... Segidorian atzietik balin basoa, eta fama eta dirua, eta normalian, bueno, igual bado aukeran bat ateatzia, baina normalian ez da prozesu politxe izaten, eta ez dezu disfrutatuko obsesiona bingo zea, eta nik uste trukoa dela, itia zerbait gustatzen izulako, pasilloakin, da zerbait dakasulako konpartitzeko eta erakusteko. Eta jendia jarraitzen bai, ondo, eta ez bai jarraitzen, jarraitu iten, guino gustatzen zaikelako, ez bestiantzako, ez da? Eta ez baituzu jarraitzi lortzen ere, ez da ezer pasatzen, zu nea zinitzanean bideoak egiten, ez zian existitzen, ez youtuberrak, ez influencerrak, ez ezer. Zinitzan bideoak igotzen, eta hortik urte betea o bi urtea, jendeak uste du gazte beten edo lorte jala horako gauzak, batean jarraitzaian eskan, eta punto, baina nintzen horren bila jun. Claro, que hori etorri tegila ez da? Bai. Eta esatezuna, hori ondo esan dezatikan. Juten baiz horren bila, igual, eske notatu bezala itek ez da, egia esan. Ikire, showa ire, xarma ire, goxamen atea berdek, eta... Jendea gustatzen bazako ondo, eta esposako gustatzen bai. Jendeak igertzeu, iten desun zerbait gustatzea izulako, o beste objetibo batekin. Eta jendea ez da tontua, igual, guain dala urte batzuk engainotuko zenitu, baina gaur egon ja jendea pixkata bizpago do, eta... Eta ikuste ere bai, urte honak harrapatutakoa izela, ere bai, guain jende pila zebileko bueltaka, ez da?
Baina hori bai, ate asko zodek irikita, ez da igual desberdinak. A ber, nik uste bere garaian, hori, nola jende gutxi jozeon, perfil gehiago deskubritzen zenitun. Baina gaur egun nik esango nuke baita daola aukera, batez ere euskeraz, gaur egun hain naiz TikToken eta ikusten pixkanaka jende gehiago bideoak euskeraz ziten dala. Eta kasu horre publiko berri balde, zare sozialak ez zitunak erabiltzen, eta gaur egungo gaztiak, eta txikiago diana, zarro izan ala, zare sozialak gehiago erabiliko dituzte. Orduan publikoare amplio izango da, bain dela urte batzuk zehona baino. Baina hor klabia eman de, goxatu. Bizita hontan, gainei goxatzekenian ikustek bestia goxatzen edekela. Ezta? Eta... Zeo zerren bila balin baba, jendeak gerritei. Eta gehien bat diru bila, etxeki zerren bila, ezta? Bai, guztiz. Eta jendeak ere gero baloratuko du, eta lehen esan duen bezala jendeak nahi du jende transparentia, naturala, eta sentitzea, zurekin hemendi kanpoa aldetela jun, pote batuk hartzea, da nik uste nire kasuan eta beste askon kasuan jendeak hori sentitzegula, gertutasun hori. Dudi gabe. Eta gero ze irutzi zaik, nahi pixkat ze irutzi zaitek eta etxekilate. Batzu zekatek igual arte bat, ez de gure kasua, porque gugu etxeka golako profesional. Hor zeudek artista batzuk, ikustekela gaur egun aragi gehiago ikusten behar ere, lai gehiago, azkak, ez da? Nola zio panorama hor. Beti insistitu dira, trukuak ez bakarrik aragia, baizik eta revistatan eta medio konbentzionaletan, beti abiridia, bolako gantxo eta ez da egit, anzuelo batzuk, ez? Eta pena da, baina gaur egun nik uste izan behar dela. Beti gertatu da, eta leheno esan dezun bezala lehen hore bai, ez dakit. Nik ere... Futbolistak ere bai, guapo egeio, batzez itxoten, ez da? Gero kamiseta gehiago, saltzez izkilen, Ez que hola da, jendeak nahi ditu salbentak. Baina, bueno, nik uste bada hola hor, balantza bat iteko aukera bat, ez? Zuke aldezu presentzia auki, sare sozialetan, da aldi berian bakizton profesionala izan zure arluan, ez? Nola erabakitzen dek ze eduki jarrita, noiz jarrita, nola jarri? Hori ere bai hor bat zeudek, ez da? Egunak, orduak, orduuntan igo, bestian, bi egunean behin, gehotzek ize... Depende. Baina gaur egune trikin baina horiek mundu guztiaz, eskik, ez da? Bai. Gaina aplikazioak eta esan dizuten bezala lehen, emateizue datuak. Zure publikoa sortutan daun gehiago konektauta edo ez, eta, bueno, jendeak askotan kaso iteio, beste batzuk ez, nik esateizutena, uste hori izan berdala pixka sekundaioa. Ez dala, noski zuk zerbait igotzezunean, ezula zenbat eta... Arrakasta gehiago. Arrakasta gehiago edo jende gehiago ikustia, ez, no? Argazki bat onbali basea ordu batzu preparatzen edo bideo bat preparatzen, behintza jak lan hori hartu dezu, jende gehiago ikustia, ez? Gero ikiarri jaikene, ikesatek egun bat egin tekzioz ekizton guapua, esatek, giztona! Ez dik, arrakatet, beste egun bat egin lelokei bat, da, jup! Hola funtzionatu zare sozialak eta algoritmoak. Ez daka esplikazioek. Horregatik, segiu behar da, konstantiak izaten eta ez galtzen ilusio hori. Azkenean, etorriko alako beranduo. Olenuo, etorriko alako. Olenuo. Artista, hau ez, gaurrengo aldi jaindekena, bai? Bai. Gaumela, mar, earra pinta. Earra segau hori. Ole. Usakun mia hola utziko dago, barrutikan gorritia. Hoi, xamurra dago, azala ondo kurruskarri laga deu, beste aldetikan ebai markatu deu, guain oliotan hola ingo jau pixkat, vale? Eta hau, listo dakao. Esan deun bezala, salbia ostotxoa botako eskio gainetikan, horrela xe. Hau, ez merezi, igual plater eratuko jau. Venga, plater eratuko jau. Venga, plateran bilan itxak. Hor nahi nian jarri, baina gero esan dien, maionesan nun jarriko diteta, bestian nun jarriko diteta, venga. Ingo jaunaek, hau itxaldu, zudanak itxali, horrela xe, hartuko jaten mendikan, adibidez hau xe, bea. Hola, kaldozitua. Itxura honaga, Eharra indio gautu, eharra indio. Jarriko jau, iztartxo bat, egalatxo bat ere bai. Alda pixkat, horrela xe. Venga, hoi, alde batetik listo. Ingo ziotenaek, behitu. Egala bat hartu, hola hartu. Ulartxo bat. Osoikan, venga, osoikan. Iepala, osoikan horrela. Jarriko zizkio
Iru lau ostotxo la politak, vale? Ze zaporea salvia, goen... Hartuzak, ditu, Nik hartu kite bai. A ver. Zer dago, zua, o... Potentiaek, Potentiaek. Baino... Bastante, Baino hola ez, Hor jarrita ez, ozoitan jaten bai, hori, menta ostuak da Bai, bezala. bai. Potentia, ja. Bueno, eta guain falta zaiguna da, azkenen golkutua matia. A ber, nolatea da. A ber, emango jo hemen. Goiara kada bat. Aliolina. Iztarran onduan. Vale. Eta bukatzeko. Hemen hau pikantia egin. Ez diogota azkenean, Baina olilua ja bazitxekan pikantia, hila zai. Vale. Hola, segarreko jo. Eta beste gabe. Ningo tena da deni salbia txiki bajarreko jau. Bularran gainean, hola. Txak. Eta launak, hemen txea gaur, Telmo eta Bilo egindako usakumian arroza. Guain jarriko ditugu bestia bai prestatuta eta hemen txe gaur egun ikusi eta jaten geldituko geha. Eskerrik asko etorteatik. Zuei. Jarraitu Madrida juten da dirua ekartzen Euskal Herria, Vale. Agurtu gendia. Agur.